Inigo Bizen, zuri ere arratsalde hon, Gure personal trainerra etorri data astelenero moduan, eta gaur gainera martxan jarri behar dugu, Inigo. Gaur bai. Baina arazo bat daukagu. Gimnasiorako denborarik ez daukagu. Baina aitzakiarik ere ez, ze etxean ere ariketak egin daitezke. Eta horretarako ekarri dizkiguzu hemen elementu pila bat. Bai, 3 lau ez, bentsat etxinego lekezen 3 lau gauzadi. Bai, gero eta geixe, esok ezazu morun ondo, gero eta geixe ikusten da ez, igual kiroldegire juteko astirik ez darren jenti, edo guztoz etxiretxen da bena ez. Nahiago duena etxan egitea. Da honek izango zen, edo zein etxetan eolik ezen, edo zein elementu. Edo zein elementu ariketa horiek egiten lagunduko digutenak. Hori da. Esate baterako, ekarri duzun goma hause. Inigo honek zertarako balio du? Bueno, hau askan intentzionoi goma bat ez da. Hau, honen bixan biharra antzerako du, bai? Tentzinoi puntu bat sortzen dau, zemat eta tengexau hain horberak, berak tentzinoi bi. Honet haukela, kolpeleku bat edo tramankulu bat. Bai? Hau ja sofistika guai jago zen. Bai. Ja gaur eguneratut edo. Eta ze ariketa mota egin ditzakegu horrekin, Inigo? Bueno, hemen pilo bat egin kez, eta etxin adibidez, ni neuk esango nitxu zen 3 lau ariketa, bai, honek edo zeinek etxek gutiz, da, puntu bat hartuko neban, bai, besuk lantzeko, bai, sorbaldak lantzeko, banaka, bai, aurrera, zein zabalin, bisak ondoraz, bai, zeinik esentadia batzuk einik, Oiek ja izterrentzat eta. Hori, bai, hona izango zen, pelauna pekrikara batzuk egin dabe, bai. Bai, azkanin pilo bat ez da, gero, beraz, goma horrekin landu ditzakegu besoak, bai, danetik besoak, hankak, kolpe bizkat, hor. Bai? Bai, adibidez, betizean duenak gure, abdominalak eta, bai. Bai, landuko duen rotazio apurtxu bat egin de. Bai, edo, tentzio puntu bat, zeuk etxestazuz da, askanin. Bai. Sorbaldak apurtxu bet, edo, bai. Besoak, trizeusakin, pilo bat ariketa. Beraz, gimnasiora joan gabe ere, horrelako goma bat hartu ezkero, etxean egin ditzakegula ariketa piloa. Ez etxi baino beto. Hori da. Hauek ere, hauek ezagunagoak dira, Inigo, pesak. Zenbat kilotakoak erra dituzu harin txamarrari da? 2 kiloko. Izan du, usuak hartuko txuzan zindu. Honek ondoraz ez da, azkanine bai honekin, edo bai honekin, elementu desberdinatik, baina ariketa korputzana nahiko antzeren duti, ez? Besuk etxeko, sorbaldak, danetako bilenke. Emakumik asko esaten da ben, hau besoatzi eta... Bai, hemen besoa, bai. Hori da, bertan maixan... Hori lantzeko egokiak. Hori da, trizeusa hor sartzeko, altzeko agualdi, bai. 90 gradotik. Bai. Azkan izo zer da. Eta maiztasunari dagokionez, ze hauek zenbat egin behar dira, edo egunero egin beharko dira ariketa hauek, ez da, Inigo? Danetitaz, egunero etxen da benak eta ez. Normalin beti jentin araberara, ez? Aztin 3 egun hartuko behar duen, igual korrikasaio txiki bat egin edo, ez dakit, igual espinina basuz, ja bertan kirolde gizien, baina, oinez etxe mazu ordutxu bat edo oinez, gero etxe alduit, 20 minito, masoka saltuaz, pare bat ariketa, jainkak, gomekin, 15 minito zirkuito batein, 10 bat repetizio bakoitza eta... Bai, zeguk hemen ariketak pixka bat modu sueltoan ikusten ditugu, denetarako denborarik ez daukagulako, baina hauek beti doaz alako zirkuitu antzeko baten barruan. Zentzun bateaz, ez? Pilo bateraraz, bakotxa beran gustora, engenke 20 segundo ariketa bat etxen, 10 deskantzaten, 20 segundo, 10, o banaka, 10 bat ariketa ipinik, geuk etxen, honengo tau, gero gomak kolpe inde. Gutxi gora bera, 13 bat ariketa edo? Bai, 10, 12, 15. Eta horrek denbora zenbat esan nahi du? 20 minutu. 20 minutu? 20 minutu, tarti para deskantzu, gero abdominal batzukin edo, amantxu, lusaketa batzuk, txinetxeko hau. Gero eta geixek ikusten da gainera. Bai. Material hauek erresa izango da lortzeko. Bai. Gero baloi bekarrirot. Bai, ikusi dut. Baloi behia gero askoz geixek ikusten da, bai. Bai. Baloia gero eta geixek. Baloi. Bai, baina hor jakin egin behar nola erabiltzen den hori Inigo eta guk. Bai, hone pilo bat ariketara zamen, hau modako da, ez, hon. Normaline oreka kontun, bai, abdominalak eta lantzeko isatun da. Bai. Ez pare bat ariketen gobaen duen. Nik ingo ganean pare bat ariketa. Bai. Betiko lurreko abdominalak, oreka punto bat, ez? Oreka punto bat landu. Eta hor ze diferentzia dago, ba? Azkanin inestablidez.
esaz lurrin etxen, hemen horreka mantenu bizu, ariketa diferentita zu, horrek ilantzen bai, surfin eta gero eta gehi ikusten dio lako. Aizu, eta horrek balio du bizkarra zuzen mantentzeko eta ariketa batzuk egiteko? Bai, honek, ni neuke ibiltzen dut, hau adibidez, bizkarre zurran. Baloik askanien emot ez dana beste punto bat, bizkarra zuzen eukitzeko. Nik adibidez ordena horan, enbiroten ordu berdi, edo sartzen bana, edo 40 minuto, ez da bardine, da edo zeinek... Ez daukazu aulki bat, zu baloiaren gainean esertzen zara. Baloi, aldala baloi. Eta nahi da benak aprobatioke, bai, ordu berdi, zila baten jarritxure, ordu berdi baloiaz, eskola batzutan dabe, hasiri umiai eskola. Begira. Hemen ez, baina erabiltzen dituzte. Bai, zein establide. Ez da estatiku, bai, bizkarre zurrantzako asko sobetora. Aizu, Inigo, estimatuta dago, Orain bai ez daukagula aitzakiari, ze lehenagoko aitzakia izaten zen denborarik ez daukat, gimnasiorako tarterik ez, baina orain ikusi dugu elementu gutxi batzurekin, gainera edonon lortu daitezken kirol, edozen kirol dendatan eros daitezken elementu hauekin, etxean ere praktikatu dezakegula kirola. Hemen ez da eskusi. Hori da, Inigo Bizens, eskerrik asko, Eskerrik asko, zoa. Ikusi duzu, maikoak, martxan.